Bueno, ikusten dezuten bezala, Anoetan gaude. Proiektu honen hasiera-hasieretatik kolaboratzaile izan dugun Real Sociedad fundazioaren etxean. Eta bain, elkartu bera Andoni Iraola fundazioko presidentearekin zozketako bigarren zenbakia aterako baitu. Bueno, ikusten dezuen bezala, hemen gaude, Anoeta futbol estadioan, Errealaren etxean, eta hemen hartu gaitu Real Sociedad fundazioko zuzendaria den Andoni Iraola. Berak aterako du zozketako bigarren zenbakia. Kaixo, Andoni? Kaixo. Real Sociedad fundaziotik, hasieratik sinestu genuen benetan laguntzen proiektuan. Oso harro sentitzen gara benetan, sortzen ari zareten olatu solidario honetan ere parte hartzeagatik, eta gure aldetikan aurrera jarraitzeko segi gogor egiten ari zareten lan bikaino honetan. Orain zenbaki. Vale. 826. Oso ondo, Andoni, mila esker. Zuei.